taldea. Please, the one, Otei Marañón. Second one, John Christopher. Nora Mascarate. Zindute martxa gehiena? Dira unos osos. Oso ondo! Baina, beste bat, zugurekin. Mila esker, eta zuei zer esan. Ikusiko ya bidean, bale? Espero dut, bale? Eta ez utzi instrumentoa, eta hemen egongo gea edo zertarako, bale? Eta, pentsatzen dut dena ondo atera dela, gustokoa izan dela, bai ez? Eta hurrengo urtean